Juntzikentzek deitu duela Osasunaren aurka jokatzeko aukera eta gola! Jaun Andrea! Egin duten zurigorriek hortxeuz errepikaturik utxikaragarria! Zurigorrien esiak izandakoa jokalari baten hankatartetik pasatu da baloi hori eta ez ustean harrapatu du Álvaro Atezaina hortxeuz berriro errepikaturik esia ondo kokaturik zegoen hemen futbolean golak dira balio dutena gazte aukera eta gola! Jaun Andreok haze gola! Aurreraturik ikusi du Hildarrak eta ezkerrez bigarren gola egin du zurientzat. Ederra gola dudarik gabe Hildarrak lortu duena kalitate handiko gizona da. Hortxe duzu oso ondo ikusi du. Álvaroren posizioa zaintzen eta ezkerrez baloiak gainetik sareetan jarri du gol ikusgarria. Naiz eta zurigorrien aurka izan. Ez dugu esango gol itxusi izan denik, gol bikaina izan. Ezkerraldera zabaldu, zortxera. Arenaza honek erdiratu aukera izan dezake Jaurti! Baloi hori zutainera joan da, hortxe duz errepikaturik. Bidaurrazagaren jaurtiketa ona izan da baloia. Eguraldia apurka okerrera doa eta orain urtanta batzuk ere izan ditugu. Lehen baino desente aterago eta ez du inolako arat. Aukera ona, oraingoan lehen baino pikin bat hautzaxoago eta azkenean txutxi nagusitu, oso gaizki pasa egiterakoan. Aukera izan dezake talde zurigorriak. Gizon honek eskuinez asko ere hobeto jaurtitzen du. Baina ala eta guztiz ez da intentziorik gabeko. Atera du penalti puntura, hortzera Vilaseka eta gola! Vilasekak lortu duen hirugarren gola, Jaun Andreo. Berrogeita du korner hori, Vilaseka penalti puntuan zegoen eta buruz hiru eta utxekoa egin du. Ez Real Madrid B taldea, baina ia iritsi den bakoitzean baloia sareetan jarri du, hortxe duzue. Vilasekaren errematea zuzenean sareetara. Bere altura ondo aprobetxatu du Real Madrid B taldearen aurrelariak eta orain bai gauzak oso zail jarri zaizkiola Koldo Agirreren amaikekoari. Psikologikoa, deritzon gol horietako bat, lehen zati amaitzeko minutu bakar bat mategonez ote den. Arenaz errematatzeko postean zegoen eta gola! 6. minutua betetzetakak lortu du zuri honetan. Zurigorri gole bat egiten duten eta azkenean iritsi da bai, buruz ikutu duena Suanzez izan da. Eta hortxe bakarrik zegoen Bidaurrazagak hanka jarri eta baloia sareetara bidali du. Valerio eskuz ikutu du baloian, nola egoala Suanzezek buruz ikutu du. Eta azkenean ikusi duzu, Valerio baloia nola ikutu duen, eta ze handia du fizikoki jokalari honek, erdiraketa! Lehen aukera garbia zurigorrientzat, Kortinaren erdiraketa, Lekunberriren errematea, eta gutxi gehitik ez da baloi hori sareetara joan, esaten ari ginen, hortxe irudietan duzuen amaz zemaki horrek, fizikoki Julen Guerreroren, Fernando Brasildarrari honek sakonea sartu nahi izan dio Fernando hori, abantail guztia, Ruiz Otxo Antuala eta guztiz galdu erdiratu, eta gola! Laugarren gola, Real Luis Fernando edo Morales, ni uste Morales sareetara bidali duena horixe da. Morales izan jarri duena, eta ez du ez, suerte handirik izan jokaldi honetan ere talde zurigorriak. Abantail guztia Ruiz Otxoak zuen, azkenean baloia lapurtu egin dio Fernandok erdiratu, baloia Álvarok ikutu du bai, baina azkenean Moralesen poziziora joan da eta honek hanka sartu eta sareetara bidali du. Bigarren zatiko 10. minutuan Torile jaurti eta kanpora! Zelaia utzi duen gizona eta 12 zenbakiarekin Noboa atera da berdegunera, hortxe duzue. Torilen jaurtiket inolako aitzekiri jartzerik. Jokalari bilbotarari hortxe doa Luis Fernando erdiratu, Morales eta atze aukera izan duen berriro ere. Talde zuri ekerradetik erdiraketa polita eta Moralesen errematea zuzenean kanpora, hortxe duzue berriro errepikaturik. Ederrak ikutu du baloia Luis Fernando Brasildarrak, intentzio handiz egindako errematea Moralesen ere, baina Fernando atera du falta hori, atera du Brasildarrak, penalti puntura, abantail guztia txutxirentzat, ez du baloia